Bueno, atzalde ondan hori, gaurkontan ere plenuari hasiera emango diogu. Lehenengo puntua daukagu 2023ko urtarrilaren 25 egindako bilerari dagokion aktaren onarpena. Honi buruz ez baldin bada ezer, bozkatu egingo genuke. Aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, 2023-2027 Elgoi-Barko udalaren eta udal-kirol patronatuaren dirulaguntzen plan estrategikoaren hasierako onarpena. Irizpidean agertzen diren aurrekariak kontutan izanik, proposatzen da udal honen eta udal-kirol patronatuaren dirulaguntzen plan estrategikoa onartzea. Eta hori kontutan izanik, antolaketa batzordeak ondako erabakiak ekar ditzala proposatzen dio udalbatzaren osoko bilkurari. Lehenengoa, Elgoi-Barko udalerrian dirulaguntzen plan estrategikoa onartzea, bigarrena, plana jende aurrean jartzea eta interesatuei entzunaldirako aukera eskaintzea. Ordenantzari buruzko reklamazioek edakizunak aurkezteko, horretarako 30 egunez Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarkitaloan argitaratuko da. Erreklamazio eradokizun horiek korporazioak ebatziko ditu. Hirugarrena, erreklamazio horiek eradokizunik aurkeztu ezean, plana behin betiko onartuta joko da, beste akordio bat hartzeko beharrik izan gabe. Honi buruz, ez bada ezer esateko, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Hirugarren puntuan, indarri gabe ustea, borondatezko erretiro aurreratuaren eta langile publiko izaerari uko egite sarituaren gaineko neurriak. Kasu honetan, antolakuntza batzordeko irizpidean jartzen duen aurrekariak ikusita, osoko bilkurari honako erabaki hauek hartzea proposatzen zaio. Lehenengo, erretiro aurreraturako pizgarri dagokienez, indarri gabe ustea Elgoi-Barko udalaren zerbitzura dauden funtzionario eta lan kontratuko langileen, lan baldintzak arautzen dituen akordioaren udalitz, 95. artikulua, adinagatiko borondatezko erretiroa, eta 96. artikulua, erretiro aurreraturako primak. Legezkotasun printzipioa zorrotz aplikatuz eta auzitegi gorenaren jurisprudentziarekin bat etorriz. Bigarren akorde hau, Elgoi-Barko udaleko langileen ordezkaritzari jakinaraztea eta hirugarrena akordioak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunean jarriko da indarrean. Eta beraz, egun horretatik aurrera izango ditu ondorioak. Honi buruz zerbait, orduan proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 7 abstentzio. Laugarren puntua, Aporen BATF trenbide bi eremuaren xehekapen azterlana behin betiko onartzea. Kasu honetan, lurralde batzordeko irizpide bat da, xehekapen azterlan honetan, egondala jende horren eta ez dago inongo alegaziorik, eta orduan proposatzen zaio udalbatzarrei honako akordioak hartzea. Lehenengoa, BATF trenbide eremuaren xehetasun azterketa behin betiko onartzea, eta bigarrena, behin betiko onarpenari buruzko akordioak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, eta akordio hori interesdunei jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran. Hemen zerbait komentatzeko, orduan bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Bosgarren puntua, daukagu eskontza zibila baimentzeko eskuordetzari buruz, alkatetzak egindako ebazpenaren berri ematea. Ebazpen hau da Maialen Gurutxaga Uranga Andreak eskontza bat egiteko maiatzaren 8an.
Seigarren puntua, 2023ko martxoaren 8ko Elgoibarko udalaren adierazpen instituzionala. 25 urte baino gehiago dira, Beijingeko adierazpenean eta ekintza plataforman erabakiak hartzerako orduan, gizonen eta emakumeen artean parte hartze politikoa eta boterearen banaketa orekatua lortzeko nazioarteko akordioa hartu zenetik. Naiz eta aurrerakuntzak izan diren, munduko herrialde gehienek ez dute genero berdintasunik lortu, eta gutxi batzuk bakarrik ezarri edo bete dituzte sexuen arteko berdintasunean asmo handiko helburuak. Egungo krisian itzen testu inguru honetan, gizarte, ekonomia, ingurumen eta gobernantza ereduak birplanteatu nahi dira, berdintasun arrakala gutxitzeko asmoarekin. Arrakala horiek gizartearen zati handi batentzat handiak direlako, eta batez ere emakumeentzat. Orain da, liderrak izateko garaia, erakundeak eta gizartea eraldatzeko harreman eredu askoz ere inklusiboagoak, kooperatiboagoak eta sortzaileagoak lortzeko. Sektorean hitzeko lankidetzako gobernantza feministaren eredu baterantz aurrera egin behar da, elkar entzutean oinarrituz, baita botere eta erantzukizunen banaketa eta partaidetza prozesuak abian jartzean ere. Mugimendu eta talde feministak eta emakumeenak aniztasunean eta belaunaldien artean berdintasunaren inguruko hainbat gai salatzeko eta eskatzeko mobilizatzen ari dira. Adibidez, arrazakeria kontrako justiziatik hasi eta soldata berdintasuneraino, indarkeriaren amaiera eta emakumeen aurkako diskriminazioa, sexu jasarpenaren ezabatzea, klimaren aldeko justizia, bakea mantentzea eta hainbat gehiago. Emakumeek politikan eta erabakiak hartzerakoan berdintasunean parte hartzea eta lidergoa izatea funtsezkoak dira. 2030 garapen jasangarriaren helburuak lortzeko, hala ere, tokiko eremutik orokorrera emakumeen parte hartzea mugatua izaten jarraitzen du. Alderdi formaletako erabakiak hartzerakoan besteak beste, politika gaietan, administrazio publikoan, enpresa pribatuetan, unibertsitatean, sindikatuetan, elkarte eta kooperatibetan eta beste hainbat sektoretan. Martxoaren 8 honetan emakumeen nazioarteko egunean lehentasunezkoa da emakumeen lidergoak sustatzea, gobernantza feministaren eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuta. Era berean, berdintasun arloan erabakiak hartzean emakumeen parte hartzea areagotzeko baldintzak sortzearen alde lan egin behar da. Emakumeen parte hartzea ikuspegi askoz ere zabalago batetik ulertu behar da. Ez bakarrik ikuspegi formal edo arau emaietik. Emakumeek erabaki egunetan parte hartzeko dituzten baldintzak aldatu behar ditugu. Emakumeen parte hartzearen alde lan egiteko beharrezkoa da botere espazioak partekatzea eta guzteak eragozten dituzten erresistentziei eta inertziei aurre egitea. Horretarako, kristalesko zabaiak hautsi behar dira, espazio guztietan, aniztasun osoan eta ikuspegi intersekzionalaren emakumeen presentzia bermatuko duten neurriak ezarriz. Zaintzalanen banaketa erantzunkidean aurrera guztiz egitea, justizia printzipioa delako eta emakumeen gainkargak herritartasun osoa egikaritzean mugatzen dutelako. Zaintza eta bestelako lan feminizatuen sektore profesionala prekarizatuak balioestea eta sektore horri gizarte balioa aitortzea, bere baldintzak hobetuz. Emakumeek lidergoetan duten konfiantza, sinesgarritasuna eta eragina mugatzen duten estereotipo eta aurreiritziei aurre egitea. Emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak desagerraraztea, baita emakumeen aurkako indarkeria politikoa ere. Lidergoan jarduteko praktikak eta moduak desairekitzea. Besteak beste, menderatzean oinarritutako eredu androzentrikoak, zaintzaren denborak eta erantzukizuna kontuan hartu gabe, emakumeen eta botererik baztertutako beste kolektibo batzuen talentua eta jankintzaz mespretxatuz eta talde lana baloratuz. Emakumeen eta nesken eskubideak ikuspegi intersekzionala, berritua, erradikala eta eraldatzailea duen agenda feministaren erdigunean jartzea. Emakume horiek boterean duten bazterketa sistematikoari aurre egiteko eta desberdintasun arrakalak murrizteko. Horregatik, Elgoibarko udalak bere eskumenen markoan konpromiso hauek hartzen ditugu. Emakumeen lidergoa bultzatzea eta boterea berdintasunean egikaritzeko baldintzak erraztea. Estamentu publiko eta probatu guztietan emakumeen ahalduntzea eta parte hartzea sustatzen duten politikak indartzea da helburua. Martxoaren 3ko 1/2022 legean emakume eta gizonen berdintasunerako legearen 2. aldaketari buruzkoan ezarritakoaren arabera. 1. Lila emakumeen etxeko eskaintza indartzen jarraitzea. 2. Ahalduntze programak eta eskolak baliabide eta leku egokiez hornitzea.
3. Mugimendu feministaren eta emakume elkarteen parte hartzea indartzea, emakumeen berdintasunaren tokiko kontseiluetan erabaki partekatuak hartzeko konpromiso sendo batetik abiatuta. 4. Berdintasun planen intersekzionalitatea indartzea gure gizartea osatzen duten eremu guztietan, emakumeek beraien aniztasunean duten parte hartze osoa eta eraginkorra finkatzera iristeko. 5. Adinaren eta generoaren arabera bereizitako datuak sortzea, bat 2022 legearen aginduak dakarrena kontuan hartuz, neskatilen, neskanerabeen eta emakumeen bizitzetan eragin zuzena izango duten politikak egiteko informazioa emateko. 6. Politikan sartzen diren emakumeentzako ikaskuntza eta alduntzeguneak antolatzea, emakume hautetxien arteko laguntza, elkartasun eta aliantza sareen bidez, adibidez, Baske Eskola sarea edo beste sare batzuk. Eudeleri eskatzea indarkeria politikoari aurre egiteko protokoloak proposa ditzala, emakumeen parte hartzeari eta erabakitzeko gaitasunari buruzko ikerketa bultza dezala eta ordezkaritza orekatu baterantz egiten diren aurrerapenak babes ditzala. Bate zuzez hacían nahi du? Aitziberrek. Ebaristok eta arienak ez, Aitziber zuria ditza ordua. Bai, bale. Bueno, gure ustez, adierazpen honek ez dio erantzuten zaintzan sisteman buruzko analiziari. Gogoratu behar dugu gaur egun tamalez boterea dagoela maskulinizatua, guztiz, gehien bat, bai, bintzat, enpresetan eta erakundeetan ze eredu bultzatzen den jakitea guretzako ezinbestekoa da, hau da, berdintasuna esartzen den ardatz bezala erakunde edo enpresa horietan, edo emakume bat zuzendaritza arduretan egon arren, genero dikotomia hori berriz ere mantentzen jarraitzen denez, hori guretzako importantia da. Sarritan, berdintasunaren diskurtsoa erabiltzen da araututako genero rolak eredu ekonomiko edo eredu enpresarial berdinak bere horretan mantentzeko, ez? Eta batzutan arrakasta pertsonala eta arrakasta kolektiboa lotu egiten dira, elkarren artean loturarikan ez daukatenean, ez? Adibidez, zuzendaritzan dagoen emakume batek, bere soldata handiago bat lortzea edo postu handiago bat lortzeak horrek ez du ezer adierazten, enpresa edo erakunde hortako langileen soldata politikak aldatzen ez baldin badira. Edo ez baldin badira jartzen ere konziliaziorako neurri eraginkorrik edo enpresa horretan egon daitezkeen desberdintasunak saiatzen ez baldin badira, ez? Bestalde, ere bai hitz egiten du adierazpen honek biolentzia politikoaz, emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak desagertaraztea eskatzen denean, gogoratu beharko genuke oraindik ere gure artean patriarkatu, sistema patriarkar horren arrastoak ere bai ondikan tamalez ere gure inguruan jarraitzen dutela, ez? Eta, hemen emakume asko gaude, eta, gutako batzuk edo, gehientzuenak behintzat, intensitate ezberdineko erasoak edo gutxiesteak edo jasango genituen gure bizitzan zehar, baina, eraso du gutxieste horiek, emakume bandegatingan datozenean, harik eta hondiken da gogorragoa izaten da, ez? Eta zuk irakurri duzunaren kontra, gogoratu nahiko nuke gaur, martxoak 8ko adierazpena izan da, pleno honetan duela gutxi gertatu zen azkenean, ez? Berdintasun zinegotzi izan da, ni eta nire lana zalantzan jarri zen unea, ez? Esan behar da, errespetu azkenean, edozein ideia eta edozein ideologitetik gain dagoen balore badela, eta gogoratu bakarrikan gutxietze edo eraso mota horiek ez dutela azkenean laguntzen gu emakume bezala kolektibo bezean aurrera egiteko eta benetako berdintasunari lortzeko dena den guk adierazpen hau, baietza emango dugu adierazpen honi, naiz eta ez dio heltzen mugimendu feministak aurtengo martxoak 8irako zaintzan inguruako aldarriari erantzuten, naiz eta ez erantzun aldarri hori, eta horregatik aurkeztu dugu hurrengo puntuan aztertuko den mozioa.
Maialen, zuria hitza. Bai, bi aipamen. Nik uste dut danok eudelen adostutako erakunde adierazpen baten aurrean gaudela. Erakunde adierazpen hau ez da mugatzen sektore batera, saiatzen da emakumeen lidergoaren aldeko mezu bat zabaltzen eta horren aldeko konpromiso batzuk hartzen, baina eremu desberdinetan ez da batera zaintzara espresuki mugatzen, baina zaintzat ere bai hitz egiten da. Eta gero aipatu da eraso politikoa emakumeen artean, emakumeen aldetik, uste dut bat kontestutik kanpo dagoen aipamen bat egin dezuela. Ez dut uste hori eraso politiko bat izan zanik. Orduan esaten zana zan, guri esan zitzaigun ez degula herri honen alde egiten, esan zitzaiguna izan zan, ez degula sinisten horretan eta bizkarra ematen degula, eta guk esaten genuna zan, talde politiko batek berdin emakume zein gizon baten bozeramailetzaren bitartez daukan erantzunkizunen barruan dagoela proposamenak egitea aurrekontu bati. Uste dut, erabat tokizkanpo dagoela aipatutakoa eta momentu hartan gertatutakoa. Momentu hartan egin zan eraso bati erantzuteko erantzunkizuna hitz egin zan, baina ez persona batena. Iruditzen zaigu talde bati erantzute ziola uste dugulako, talde lana dela aurrekontu baten aurrean proposamenik jasotzen ez danean dauana. Baina uste dut, tokizkanpo dagoela gaurkoan aipamen hori, ez ala inolaz ere ez politikoa, ez personala izan, eta gaurkoan zaintzaz gero zuen mozioan hitz egingo dezuenez, sartuko gera hurrengo puntuan horren inguruan hitz egitera. Guazen bozkatzera. Orduan, adierazpena bozkatuko dugu. Orduan, adierazpenaren aldeko botoak, aho batez. Zazpigarren puntua, EH Bilduk aurkeztutako mozioa martxoak 8 zaintzen duen herria helburu. Zaintzen krisi batean murgilduta gaudela dioten ahotsak aspalditik datoz eta toki ezberdinetatik. Esan dugu behin baino gehiagotan pandemiak agerian utzi duela feminismo aspaldi aldarrikatzen ari zena. Bizitza zaurgarria dela eta dependientea da. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eusteko apustua egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundeetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Krisiaren azaleratzeak batzuengan eragiten duen paralisiaren aldean mugimendu feministaren deiarekin bat egiten dugu. Diskurtso utxaletatik, elkarlanerako eta sistema publikoaren defentsarako bideak esarri eta eraikitzeko garaia da. Herritar guztion bizitzek ez dutelako berdin balio gure herrian, eta bizitza horien zaintza ez da modu berean egiten. Gogor salatzen ditugu, zaintzarekin negozio egin eta eskubidea merkantzia bilakatzen duten politikak eta enpresa kapitalistak. Zaintzaren merkantilizazio eta familiarizazioa da sustatzen den eredua, eta honek etxeko eta zaintza sektoreko langileen esplotazioa dakar. Sektorea desarautua batzuen kasuan eta konbenio ezberdinetakoa besteen artean. Egoitzetako zein etxez-etxeko langilea gehienak emakumeak lan baldintza duinen aldeko borrokari heldu behar izan diote etengabe haien egoera hobetzen saiatzeko. Ez baita etorri instituzioen partetik pandemia ostean ere ez, berau erregulatzeko eta duintzeko inolako urratsik. Feminizatutako eta prekarizatutako sektore honek zaintzen krisian erresoluzio sexistaren beste albo kaltea da. Askoren ahotan dagoen soldata arrakalaren eragile nagusienetakoa. Gizarte zerbitzuetan ez dago plaza publikoen garapen nahikorik. Zaintza premien aurreko arreta publikoa murriztu egin da. Honen aurrean aukera duten familiek zerbitzu pribatuetara jo behar izaten dute, baina askok abusuzko klausulei eta egoitza pribatutako hileroko ordainketaren garestitze bortitzari 300 eurotik gora kasu batzuetan aurre egin behar diete. Horiek zerbitzu txekearen ereduaren albo ondorioak dira, legearen aurkakoa dena. 2008 familia omen daude egoera honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan behatu zen datuen arabera. Krisi egoera honi erantzungo dioten erantzun integralak premiazkoak dira, esparru eta maila guztietan, eta ezinbestekoa da, eremu hau ere horretara aktibatu eta soluzio berriak maigainetzen hastea. Errealitate gordin horren aurrean, gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu behar du. Erakundeetatik ahalegin eta konpromiso honen hori aitortuz, proposamenak eta aldarrikapenak jasoz, eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatu eta indartuz.
Horregatik guztiagatik Elgoibarko udalak honako hau erabaki du. Zaintza mahai bat martxan jartzea, bakardadeak identifikatu, zaintza sistemari buruzko analisia egin eta honen konpromiso kolektiboari heltzeko estrategia publiko komunitarioak diseinatzeko eta abian jartzeko elkarrizketarako erabakigune bat sortu, parte hartu beharko dute besteren artean udal teknikari eta kargu publikoek, eragile sindikalek, sozialek, mugimendu feministak eta bestelako herri mugimenduek ere. Etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren diagnostikoa, eredu eta funtzionamendua egokitu, berrantolatu edo zabaldu asmoz. Azpikontratutako enpresari identifikatutako beharrei erantzun eta langileen lan baldintzak duinak bermatzearen aldeko eskaria egitea, eguneko zentroen eredua eta zerbitzuaren azterketa egitea eta honen arabera berau egokitzea, berrantolatzea eta edo zabaltzea identifikatutako beharrei erantzuteko lan baldintzak duintzeko asmoz, aurreko puntuan aipatutako ildo berari jarraituz. Elgoibarko etxeko langileen egoera identifikatzea eta aztertzea, zerbitzu sozialen eta tokiko kolektiboen bidez, eta haien lan eta bizi baldintzak hobetzeko programa integralak abian jartzea, besteak beste, kontzientziazio kanpainak, etxebizitzarako eta langileen erroldarako eskubidea bermatzeko ekimenak, aholku zerbitzuak martxan jartzea eta abar. Zaintza lanen balio sozial eta politikoa aitortzen duten komunikazio kanpainak egitea, erantzunkidutasunari arreta berezia eskainiz eta etxeko langileenak bezalako errealitateak ikusaraziz. Egoitzetako zaintza eredua premiaz berrikustea, mugimendu feministaren zenitarteko elkarteen zaintzaileen eta abarren parte hartzearekin, zaintza duinen premisari erantzunez, zaintza ematen eta jasotzen dituenarentzat. Euskal Herriko mugimendu feministak abiatu duen dinamikarekin bat egitea, hasteko eta behin martxoaren 8ko deialdiak babestuz eta herritarrei bertaratzeko deia eginez. Hortik aurrera landuko den prozesuan eragile aktibo bezala parte hartzeko eta ardurak hartzeko konpromisoa adierazten dugu. Baina hasiko dugu txikitik handira txanda bandai baduzue, osak Ebaristo zuria daitzana izan eskero, Arianak ere, Aitziber, zure hitza. Bueno, gure ustez egungo zaintza sistemak porrot egin du. Errotikan edo barnetikan aldatu beharren sistema bada. Zaintza sistema hau modu bidezkoagoan banatzeko merkatuarekin daukan harreman arriskutsu horrekin utzi beharra dauka. Gizarte babesarekin zerikusia daukaten formulak ezartzeko, zaintzaren berrantolamendua eta nola ez zaintzaren publifikazioen eztabaida bai mahai gainean jarri beharko litzateke, sare komunitarioak indartuz, eredu jerarkikoetatik aldenduz eta alduntze prozesuak bideratuz. Gogoratu behar dugu zaintza lanak merkantilizatu egin direla, ondorioz, baliabideak dituzten familia edo emakumeek zaintzailea kontratatzen dituzte, beren seme-alabentzat edo adinekoentzat, eta kasu batzuetan ere bai, familian laguntza erabiltzen dute, adibidez, bilobez arduratzen diren aitona amonen kasuan ere bai, ez? Gero, zer gertatzen da, sektore ahulenen kasuan, zainketa krisi honek daukala eragin bikoitza, ez? Eta errenta txikienak dituztenen kasuan, hauek azkenean menpekotasun egoera handienak jasaten dituzte, ez? Eta hauen kasuan adibidez, zerbitzu publikoen eskasia dela edo gutxi daudelako edo ez direlako iristen, beraien gana, zaintzak konpatibilizatu behar dituzte, beraien familia edo beraien lanarekin. Eta, zaintzaile hauen aukera asko mugatzen direlarik, ez? Alde batetikan, lan batera ezintasuna, bere enplegua galtzeko arriskua ere hor dago, norberaren azkenean osasunean izan ditzaken ondorioak, bizitza afektiboan eta bestekin daukat izan dituzten harremanak ere hortan ere ondorioak izan ditzak ere bai. Eta gero, bestatal bat izan ditzake emakume etorkinen kasua, ez? Emakume hauek beren seme-alabak beste agide batzukin uzten dituzten beraien herrialdeetan eta aldiz beste batzuk zaintzen dituzten bitartean, ez? Atzerritarrei ezartzen zaizkien erregulazio politika bortitzak edo gogorrak eta etxeko langile hauek dituzten lan baldintza prekarioak, oso prekarioak dira askotan,
baina era berean ere bai, beraiek dira azkenean zaintzan sistema hau sostengatzen dutenak hein handi batean, ez? Eta hori mahai gainean jarri beharko litzateke. Eta gero bestalde batetikan, 20. mendean, 80. hamarkadetik aurrera, martxan jarri diren politika neoliberalak ekarri dute inbertsio sozialaren murrizketa izugarria, ez? Krisi ekonomiko eta finantzarioari aurre egiteko, neurri oso gogorrak, oso zorrotzak aplikatzen dira, eta ongizate sisteman oinarrian zeuden azkenian zerbitzuak, orain berriz ere bai, familiei eskualduta zailez. Eta Euskal Herrian kasuan, zerbitzu publikoak murrizteaz gain, erakunde publikoetatik zaintza erantzunkizun publiko bat bezala hartu beharrean, zerbitzu hauen privatizazio edo merkantilizaziora doazen politikak edo neurriak hartu dira, ez? Hau da, une honetan, enplegua ez egonkorragoa edo prekarizatuagoa den momentu batetan, non familia eredu desberdinek dituzten beharrak geroz eta handiagoak diren une batean, kontraesan bat sortzen da. Alde batetik baliabideak murrizten dira, eta beste alde batetik ere bai, batez ere emakumeen gainean sartzen den presio hori ondikan ere areagotu egiten da, ez? Eta horrek adierazten du azkenean zainketen krisi baten garai baten gaudela eta egoera honi buelta eman behar zaiola. Maialen, zuri gaitza. Guk esan aurka bozkatuko degula eta bidea aurka bozkatzean arrazoiak. Alde batetik uste degulako zuen egiteko modua edo estiloa ez dela zintzua gaurko egunean, uste dugu zuen mezu politikoak gaientzen duala eta ez akordioak, aurreko adierazpen instituzionala onartzen dugu, danok aho batez, baina oraindik ere batzuk, bere burua handik eta altuago jarri eta horretarako borondate gehiago dakazu akordio zintzo baten bakoitzak bere aportazioain eta horretan gelditzea baino. Eta bigarrena, uste degulako ekarri dan mozio honek ez duela Elgoibarko udalaren eta Elgoibarko herriaren errealitatearekin bat egiten, edo ez dela behintzat Elgoibarko udalak egiten duanarekin eta Elgoibarko herriak bizidan errealitatearekin oinarritutako mozio bat izan, baizik eta mozio orokor batetikan datorrela norberak bere diskurso hori sortzeko eta gustatzen zaizkigun hitz potoloiek erabiltzeko. Baina hala ere, eskertzen dugu gaurkoan dakagun eztabaida hau, ze uste balioko digula Elgoibarko udalak orain arte egindakoaz hitz egiteko, ze ez da gutxi. Argi dago zaintzaren krisi batean gaudela, horretan uste danok ados gaudela, eta argi dago gizartea erabat aldatzen ari dela eta horrek sortzen ditula ondorio batzuk. Gizartea erabat aldatu da, emakumeak modu orokor eta masibo baten laneratu itzen geralako eta horrela nahi degulako, eta horrek emakumeen zaintzan oinarritutako sistema bat goitik bera eraldatzea eskatzen du eta horrela izan behar da, baina zer da gertatu dana? Kanporatu egiten degula zerbitzuari, ordaindu nahi degula zerbitzuari, eta gainera normalian zerbitzuari ematen diguten personak, emakumeak eta gehienetan atzerritarrak diala. Eta guzti horrek sortzen du ondorio bat aurre egin behar dioguna gizarte bezala eta erakundetatikan ere bai. Beraz, argi dago ikuspegi feminista batetikan lan egin behar dela egoera horri aurre egiteko. Eta gure kasuan, Elgoibarko udalean, oso argi ikusten da nola lan egiten den gizarte zerbitzuak eta berdintasun sailak zaintzaren eremu guztietan egiten den edozer gauzatan talde motor bezala jokatuta, ez da inoiz, gizarte zerbitzuetatik bere horretan eramaten beti berdintasun sailak parte hartzen du orain aipatuko dituten ekimen eta zerbitzuetan. Hitz egin dezue etxez etxeko laguntza zerbitzuaren inguruan diagnostiko bat egin behar dela. Nik hemen aipatu nahiko nuke gaur egun etxez etxeko laguntza zerbitzuak 78 pertsona hartatzen ditula Elgoibarren eta Elgoibartarren premiei egokitzen dela, baina gainera bai funtzionamendua eta bai arreta etengabe hobetzen dela. Eta uste dut herritartasun batzordean gauden guztiak horren jabe gerala etengabe etxez etxeko zerbitzuaren inguruko baldintzak aldatzen joaten dialako. Beraz, Elgoibarko udalean esan dezakegu etengabeko diagnosi baten topatzen den zerbitzu batez hitz egiten nahi gerala. Gaur egun, Bizitzen Fundazioa da eramaten duana, hirugarren sektoreko enpresa bat, hirugarren sektoreko erakunde bat da, gizarte intereseko erakunde bat da, eta egitura erabat
horizontala du eta beraien jardueran argi dago eta batzordean horrela azaldu zitzaigun bi jarduera ildo nagusi zauzkala. Adineko pertsonen ondasuna sustatzea, baina horrekin batera egoera zaurgarrian dauden pertsonen enplegagarritasuna bultzatzea. Eta guk uste dugu hirugarren sektorearen eskutik horrela lan egin behar dela. Gaur egun 14 pertsonak ematen dute etxez-etxeko zerbitzu hori Elgoibarren, eta langile horiek zaindu eta zerbitzua esleitzeko prozesu osoan hori hartzen da kontuan, ez? Zaintza hori, langile horiek izango duten zaintza. Programetan prestakuntza emate zaie, norberaren zaintza eta jabekuntzarako formakuntza emate zaie, eta aurten berrikuntza bezala langilei aholkularitza psikologikoa emateko orduak aktibatu dira azkenengo zerbitzuaren berrikuntzan. Gero hitz egiten da eguneko zentroaz. Bertan ere, esan behar da, foru eskumeneko zerbitzu bat dela, baina plaza horiek itunduak daudela eta udalak eramaten ditula. Eta aurki lizitatuko den zerbitzua, gainera, batzorde honetan onartu genuen hitzarmenean, lan baldintzak, bertako langileen lan baldintzak aldatzeko eta hobetzeko eta horiek kontuan hartzeko izan zen aldaketa batzorde horretan, eta horretaz hitz egin genuen aurreko astean. Beraz, uste dut horre beste pauso bat aurrera bagoazela aipatu dituzuen puntu horietan. Gero hitz egin da, bai lehenengo zuen mozioaren lehenengo puntuan, 3. eta 4. zaintzari buruz hitz egiten da bere horretan, diagnosi bat egin behar dela, zaintza lanen balio sozial eta ekonomikoa, eta egia da, orain arte ez daukagula diagnosi zehatz bat, Elgoibarko zaintza lanetan ari dian emakume horien egoera konkretuak zeintzuk dian, baina bai eman ditugula pausoak hori egikaritzeko. Aurreko urtean atera genuen aholkularitza zerbitzu bat Lila emakumeen etxean bitartez ematen dana, eta horrek bide ematen ari da emakume guzti horiek ezagutu eta identifikatzen hasteko aurrera berekirako pausoak eman ahal izateko. Eta guretzako hori oso inportantea da, eta aurten ere bide horretatik jarraitu nahi dugu. Eta gainera, foru aldundiarekin lankidetzan, eta hau urrengo batzorde baterako etorriko den gaietako bat bada, zaintza lab sarearen barruan egongo da Elgoibarko udala, eta bai Gipuzkoako eta Elgoibarko zaintzaren inguruko diagnostiko baten barruan egongo gera, beste herri batzutan egiten dian eredu ona ekartzeko, eta hemen egiten dana ere bai beste herri batzuetara eramateko. Beraz, nik uste dut zaintzaren arloan asko dela egiten dana. Egoitzen zaintzaz ereduaz ere bai egiten da, eta uste dut egoitzen inguruan eta zaintza motaren inguruan emandan eraldaketa azken urteetan eta ematen ari dena izugarria dela, eman behar da eta ematen jarraitu behar da, baina uste dut zaintza eredua erabat aldatu dela, argi daukagula gure mendekotasun egoeran dauden gure pertsona nagusi edo gazteak desgaitasuna daukatenak zaintzeko modua aldatu nahi degula, etxean bezala bizitzea nahi dugu, aldik eta gehien etxeetan bizitzea nahi dugu, eta hala ez denean etxean bezala egotea eta eroso sentitzen diren eremu bat izatea. Eta uste dut gaur egun ateratzen ari dian proiektu berrietan hori nabarmen aldatu dela ikusten degula gutako edozeinek. Beste txanda bat hasiko du, baina motz-motzi handan hori eskertuko nizueke bai. Baristo zehoz esaterik baldako zu, Arianak, Aitziber zuria deitza. Lehenengo esan, adierazpen hau aurkezten baldin bada da eudeleko adierazpena geltzaikulako motz eta ez dalako sartzen zaintza sisteman analiziei sakonean, horregatik da, ez da gure burua goiko ikoran ikusten dugunako edolako arrazoi bategatik, ez da inolaz ere. Zaintza beti izaten dugu azkenian, ez? Eta, hasieran zure lehen irakurketa entzuten, batezun, nahiko adostasun maila nahikoa geneukala, ez? Horregatik, hitz zait, bintzat zerbait aldatzen ari dela. Zaintza beti esan dugun bezala, bizitzako eremu guztietan ematen da, eta mugimendu feministak aurten erabiliko duen leloari jarraituz denon bizitzan erdigunean jartzeko garaia da. Asistentzialismotik haratago landu beharreko gai bada, ez dalako erantzunkizun individuala, baizik eta erantzunkizun kolektiboa. Zaintza nagilen kooperatibak, zaintzainetako egitasmoak, konfiantza esparrua garatzea,
pertsonak ahalduntzeak eta bueno, egoera zaurgarri horietatikan besteko mekanismoak sortu daitezke tartean, indarkeria matxista edo abusu kasuak ere bai, hori aurre egiteko, ez? Adibidez, Hernaniko auzo zaintza programak bai, egoera honi lehenengo egin duena egoera zaurgarri horien detekzioa egin du, akonpainamendu bat egin du, eta bertako eragin artean ere bai, harremana sustatu du, eta pauso interesgarriak eman dira zentzu horretan. Elgoibarren kasuan aldiz, iruditzen zaigu guri kezkagarria, jakitea daudela 550 pertsona bakarrik bizi direnak, 70 urte gorako pertsona horiek. Oraindik bakardari buruzko diagnostikorik ez da egin, ez dakigu pertsona horiek zein egoeratan dauden, jakinda bakardadea dela gizarte gaixotasun oso handia edateko bat, garai hauetan, ez? Etxezetxeko zerbitzuare aipatu dozu, noski etxezetxeko zerbitzua garatu behar da eta noski guztiz alde gaude garapen horretan, ez? Baina bai esaten dugunean berrikusi behar dela, esaten dugu denborak berrikusi behar direla. Azkenean, koefiziente horiek aplikatzen direnean denbora horiek berrikusi behar direla. Ez dakigu beharrei aurre egiten dieten edo ez. Bai erabiltzaile eta bai langileen kasuan, ez? Gero, eguneko zentrua ere aipatzen dozu, eguneko zentrua eslaituta dagoen zerbitzu bada, baina orain araudiak sartzen duen soldata igoera horren aurrean, badirudi enpresa honek, arazo bat suposatzen duela honek, orduan beste esleipen bat egingo da orain, eta tarte horretan ez dakigu langile hauen egoera nola galtuko den, zein izango den, ez? Eta gero dakago ere bai, San Lazaroko egoitzako langile, jakinda bere lan baldintzak ere asko hobetzeko aukera handia daukatela, beharko luketela hobetu, jakina etekinak lehenesten dituen enpresa pribatu baten esku egoteak nola funtzionatzen duen, hor ikusten da, ez? Zer ematen zaio garrantzia eta zer ez? Eta gero, aipatu, menpekotasun egoera bat sortzen denean, gizarte zerbitzuetara joaten denean, eskakizun prozesuak azkenean burokrazia nekeza suposatzen du, eta kontuan izan behar ditugu hiru aldagai edo, importantea, alde batetikan, gizarte zerbitzueta horietara joaten den eskatzaile gehienak adineko jendea edo bere familiak direla. Kasu horietan gainera, seme-alabak edo familiak kideak ez dira pertsona horrekin bizi, eta gero baliabideak ere bai mugatuak direla, ez? Orduan, mendekotasun eskaera bat egiten denetikan, aldunditikan mendekotasun egoera horren resoluzioa etorri arte, 6-8 hilabete inguru pasatzen dira, ez? Egoera honek noski ez dauka zerikusirik gizarte zerbitzuetako langileekin, baizik eta azkenean prozesua bera dagoela egungo errealitatetik urrunduta, ez? Eta tarte horretan familia edo menpekotasun egoera hortan dauden pertsonak hutsune handi baten gelditzen dira, askotan, kasu batzutan, seme-alaba edo familiekideen etxeetara joan behar dira tarte horretan, askotan, zaintza hori gehietan ere bai emakumeen gain sartzen da, eta kasu batzutan ere bai, mediku bajak eskatu behar dituzte, egoera horri aurre egiteko, ez? Eta baliabide ekonomiko nahikoa daukanak edo errekurtso ekonomikoa dituenak, norbait kontratatu dezake lan hori egiteko eta horrela bere lanpostua mantentzeko, ez? Gero, emakume etorkinen kasuan ere bai, niretzako, mahai gaineretzako oso atal garrantzitsu bada, zeren eta zaintzarako edo etxeko lanak egiteko kontratatzen direnean, zein baldintzatan kontratatzen dira emakume hauek, zeren eta alde batetikan formakuntza arazo bat dagoela, nabaria dela, eta beste alde batetikan ere bai, esplotazio egoerak ere badaudela, badakigu daudela. Orduan, ezinbestekoa da zaintzari bere balio politikoa eta soziala aitortzea, eta hortikan aurrera aldaketak bideratzea. Bi minutu esan dizuet, baina. Maialen. Bai, motz. Aipamena egiten dut, uste dutela, eta kontra egiten dugula lehenengo arrazoia dela moduak, uste dutelako adierazpen honek ezin diola begiratu bakarrik zaintzari, zaintza da begiratzen duan lehenengo puntua, zaintza eta sektore profesionala, baina estereotipo eta aurreiritziak ere bai, emakumeen aurkako indarkeria, lidergoan jarduteko praktikak eta moduak,
eta emakume eta nesken eskubidetaz hitz egiten dualako, eta uste dut akordio batean horretara iristen bagera, zintzoa izango zela horretan gelditzea, baina hala esaten dizut, gai honek guretzako interesa dauka, uste dut elgo beharko dela asmatzen ari dela egiten nahi dan bideakin, eta eskertzen dugula uste dutelako balioan jartzeko ere balio izan duela. Esaten duzu gauza askotan bat egin degula eta postezeratela zuen gana joan geralako. Eguneko zentroako 2 urte baino gehiago dazka eta etengabeko hobekuntza eukiduan zerbitzu bada, berdin esan dezakegu San Lazaro egoitzaz, uste zaintza ereduaz udal honetan aspaldi hitz egiten ari gerala eta horrela izan dela. Eta horrek kezkatzen gaituela pertsonak dialako zaintzan dauden erdigunean dauden personak, zaintzaren erdigunean daudenak dialako, eta herritarrak izan da guk horri begiratzen diogulako, ez da gauza berri bat, uste dut horretan behar dugula urte luzez. Uste dut nahaztu indezula eguneko zentroetako langileen aipamen hori egin zanean batzordean, ez da enpresak ez dutela bat egingo baizik eta eskatzen dana konbeniotikan arata doala eta ikusi beharko dela horrek zer erantzun daukan, baina horrek ez du esan beteko danik edo ezin dugu behintzat arrelako aipamenik egiteko ausardi hori eukin ere ustez, ez dakigulako hitzarmen hori sinatu eta gero zer dan etorriko dana eta horri aurre egiteko prest egon beharko gerala eta beste erakunde batzuk ere bai segun eta zein dan erantzuna aldaketak proposatu beharko dituztela, baina hori mai gainean dagoen zerbait izango da. Eta gero bai, aurrekoan ez dut esan eta aipatu nahiko nuke atzerritik datozen emakumeak eta hauek zaintza lanetara gehienetan bideratzen diala aipatu da, eta akordonez ez dutela aipatu harrera plana guretzako. Harrera planean oso garrantzitsua izango da kanpotik datozen emakumeek ezagutzea zein dan Elgoibarko udalak eskaintzen duan aholkularitza zerbitzua, uste dugulako asko lagunduko diela beraieri formakuntzak jasotzen eta aholkularitza zerbitzu bat edukitzen beraien eskubideak zeintzuk dian ezagutzeko eta guretzako harrera plan horretan papel garrantzitsua jokatuko dute kanpotik etorri berri dian emakumeak. Bozkatu ingo dugu. Orduan, mozioaren aldeko botoak kontra, 9 kontra eta 8 alde. Zortzigarren puntua, Euskararen aurkako eraso judizialaren aurrean Bilduk aurkeztutako mozioa. Irakurri Etxiberri. 2023 urte hasi berritan, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak Euskararen aurkako epai bat eman du berriz. Zehazki, Barakaldoko udalaren erabaki bat baliogabetu dute Comisiones Obrerasaren eskariz, eta azpikontratatutako zerbitzuetan gutxieneko euskara maila eskatzearen aurka agertu dira epaileak. Erabaki dute euskara ezin dela langileentzako betekizun gisa ezarri udalerri horretako kultur zerbitzuez arduratzeko enpresa bat kontratatzeko lehiaketan. Hau ez da EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak emandako tankera honetako lehen epaia. Aurrez ere, euskara sustatzeko udal administrazioen ekimenak baliogabetu izan dituzte epaitegiek. Besteak beste, 2018an, Lasarte Horiako udalaren aurrei zuzendutako ekintza kulturalak diruz laguntzeko ordenantza, 2021 Iruneko udalaren udantzaingo prozesuan ezarritako hizkuntza eskakizunak, Atarrabiako udalaren erabakia lantalde organikoko lanpostu guztietan euskara jakitea meritua izateko erabakia, 2022an Laudioko udalaren langile baten hizkuntz eskakizunaren erabakia, euskararen aurkako epaiak izan dira eta hizkuntza politikaren judizializazioaren baitan ulertu beharreko erabakiak. Izan ere, egun ezarrita dagoen ofizialtasunaren eta ofizialtasunaren ondorio juridikoen irakurketa are murritzago egiten ari dira epaien zein jurisprudentziaren bidez. Bide horretatik, euskaldunon eskubideak are gehiago murriztu nahi dituzte ofizialtasunaren irakurketa murritzago baten bidez. Herritarrek udal zerbitzu publikoak euskaraz jasotzeko eskubidea dute eta erakunde publikoei guztiei baita judizialei ere eskubide horren bermatzaile izatea dagokie. Baina epai hau ez da euskararen aurkakoa soilik. Euskal Autonomia Erkidegoko araudiaren eta udal autonomiaren aurkakoa ere bada. Batetik, 2016 Euskadiko tokiko erakundeen legea urratzen du. Lege hark
udaloi hizkuntza politikan erabakiak hartzeko eskumenak ematen dizkigu eta legea garatzen duen 179/2019 dekretuak azaroaren 19koa Euskadiko toki erakundeetan hizkuntza ofizialen erabilera instituzionala eta administratiboa normalizatzeari buruzkoa oso argi uzten du euskara lehenesteko bideak, arrazoi askorengatik. Bada, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, tokiko erakundeen legeak hizkuntza politikan udalen eskumenak argi zehazten ditu, eta 2019ko dekretuak ere udalei euskara lehenesteko beharra ezartzen die, hizkuntzaren normalizazioan urratsak emateko. Guzti horregatik, Elgoibarko udalbatzak honako erabaki hau hartzen du. Bat, gogor salatzen dugu epaitegiek abiatu duten hizkuntza politikaren judizializazioa eta euskararen aurka ematen ari diren epaiak. Azkena, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Barakaldoko udalaren aurka emandakoa. Bi, Euskal Herriko administrazioei, epaitegiei, eragile politiko, sindikal eta sozialei herritarren hizkuntza eskubideak bermatu ditzatela eta euskararen sustapenaren alde egin dezatela eskatzen diegu. Hiru, udal honek legedia betez ondorengo konpromisoak hartzen ditu. Udal zerbitzuetan herritarrei lehen hitza euskaraz egitea bermatuko du, zerbitzu publiko guztiak euskaraz eskaintzea bermatuko du, udal funtzionamendu osoa EAEko 2 hizkuntza ofizialetan bermatzeko urratsak emateko plana gauzatuko du. Bueno, buelta bat hasiko dugu ere bai txikitik handira. Evaristo. Kaixo, gracias. Bueno, existen muchas formas de atacar el euskera. Aquí estamos hablando de una forma activa de atacarlo puede ser una resolución judicial, eso es verdad. Me estoy acordando de Guncaria y demás. Y también hay formas pasivas, es decir, por ejemplo, cuando hay una laguna o hay una falta de apoyo al euskera para el pleno desarrollo en la sociedad. Entonces, eso también podría ser un ataque, podríamos considerarlo un ataque al euskera. Nos parece excesivo poner todo el foco en la respuesta que se les está dando a los recursos relacionados con las aplicaciones de los perfiles lingüísticos. Cuando establecemos condiciones y exigencia de méritos en un proceso de selección de personal, dichas resoluciones están siempre abiertas a recurso. Si esto no fuera así, tendríamos un problema de falta de democracia. Desde nuestro grupo estamos a favor de avanzar en la normalización del uso del euskera y es por ello que defendemos siempre la necesaria gratuidad para su aprendizaje, como medida indispensable para un acceso garantizado a cualquier persona sin importar su capacidad económica. Sin embargo, sabemos que a día de hoy el acceso al aprendizaje del euskera para los adultos no es totalmente gratuito y tiene unos horarios que a veces son incompatibles con la conciliación y con el desempeño de los diferentes trabajos. Y es por esto que no está garantizado el aprendizaje para todas y para todos. Es por ello que desde Podemos creemos firmemente que para poder exigir el conocimiento del euskera al 100% de puestos en una OPE, lo primero que la Administración debería hacer es exigirse a sí misma ofrecer cursos de euskera gratuitos y en módulos flexibles para toda la población y de forma garantizada. No se puede exigir algo que no se ofrece desde la oferta pública en todo el territorio. De modo que sí, nos preocupa la judicialización de la política lingüística de normalización del euskera, pero también nos preocupa que no se haga autocrítica por parte de quienes establecen el marco normativo. Gracias. Ariana, zuria hitza. Bueno, nosotros vamos a votar en contra de esta moción porque vamos a respetar las decisiones judiciales, así como el derecho de las partes implicadas a recurrir. A partir de aquí, llevamos tiempo abogando por una aplicación razonable de los perfiles lingüísticos. Tenemos en fase de elaboración el decreto de normalización del uso del euskera en el sector público y una de las cuestiones en las que estamos incidiendo es que precisamente todos los requisitos se ajusten a los correspondientes índices sociolingüísticos de obligado cumplimiento, es decir, atender las diferentes realidades sociolingüísticas del país para ajustar los perfiles en sus bolsas de trabajo. Estos próximos meses se va a iniciar un proceso en el que se van a abrir muchos procesos de consolidación de plazas y es lógico que haya este tipo de diferencias en torno a los requisitos. Los socialistas vascos vamos a estar vigilantes para que no haya excesos, pero sobre todo vamos a defender una aplicación sensata de los perfiles y la autonomía de cada institución
a la hora de establecer los requisitos para acceder a un puesto de trabajo. El actual decreto sobre los perfiles es de 1997 y requería una revisión y adaptación a las nuevas circunstancias sociales. Hoy, en Euskadi, hay más gente que sabe euskera que hace 25 años y eso hace aumentar la exigencia en algunos puestos, lógicamente. Los socialistas vascos hemos apelado desde hace tiempo a repensar el sistema, estableciendo distintos requisitos sociolingüísticos por zonas y categorías, de acuerdo con las exigencias de la población. Adecuar la exigencia del euskera a cada puesto y a la realidad sociolingüística de la zona donde se vaya a trabajar. Aitziber, zurea da hitza nahi baduzu. Bueno, guretzako arazo larria da gaur ekarri dugun gai hau. Azkenean, organo judizialek gure hizkuntzaren etorkizuna baldintzatzea nahi dute. Ez dira kasualitatezko erabakia, baizik eta botere judizialaren estrategia baten barruan kokatu beharko genituzke ez. Azken sententzia honetan, esaten da, udalerri bakoitzaren hizkuntza errealitatearen arabera, aplikazio irizpide desberdinak ezarri daitezkela, ez? Eta horrek, gure oinarrizko eskubideak urratzeaz gain, aurrera begira ere bai, izugarrizko indefentzio egoera batean uzten gaitu, ez? Epaile hauek ematen duten sententzian oinarrian esaten dutena da, euskarari buruzko eskaerak herri bakoitzaren egoera soziolinguistikoaren arabera egokitu behar zaizkiola, ez? Euskadiko toki erakundeko legeak eta baita autonomia estatutuak ezartzen duenaren arabera, euskal hiztun bakarra izatea nahikoa da bere eskubideak bermatzeko zentzu guztietan udalerri horretan. Orduan, eskubide hau ez da inolaz ere modulagarria egoera soziolinguistikoaren arabera. Euskaldunok administrazio publikoetatikan zerbitzu guztiak euskeraz jasotzeko eskubidea daukagu, zerbitzu publikoak, enpresa pribatuak eman arren ere bai gure eskubidea horiek azkenean eskubide guzti horien jabe izaten jarraitzen dugu. Euskera egoera kaskarrean dagoen hizkuntza ofiziala izan da, normala da kontratazio hauetan euskararen aldeko baldintza hauek sartzea. Herritarren arteko berdintasuna sustatzea bilatzen duten neurriak dira, eta horrek ez du esan nahi euskal hiztunak ez direnen eskubideak urratzen direnik. Abenduan, euskararen egunean, adierazpenean azaldu genuen bezala, 1992ko euskararen legea, euskaldunen hizkuntza eskubideak bermatzeko ez dauka gaitasunik une honetan, beraz alderdi guztien artean lortu beharko genuke akordio bat, hori lege hori berritu, egokitu eta dituen hutsuneak bete ahal izateko, eguneratzeko eta ezin diogu horri ukoi bestela ezingo diogu aurre egin euskara jasotzen dituen eraso guzti hauei. Gu mozioen aurrean abstenitzu ingo gera, proposamen bat indizuegu bigarren puntua moldatzeko eta Hernaniko udalian onartu den bezala guk ere hemen onartzeko eta guk eskatzen genuna zen Euskadiko administrazio guztiei eskatzen diogu jarrai dezatela orain arte euskararen normalizazioaren eta euskal herritarren hizkuntza eskubideen defentsan erakutsitako konpromisoarekin. Uste dugu hau garrantzitsua dela, euskararen legeak ja urte batzuk dauzka, lege horrek bide ematen du gaur hitz egiten ari geran arazo honi ere bai aurre egiteko. Uste dugu lege on bat dela, intzindaria izan den lege bat dela, eta horri ere bai, eta lege horrek eratorritako bestelako dekretu eta abarrak aldatzeko aukera ematen duela, eta uste dugu horri aipamena egitea, eta gaur egun administrazioak orain arte egindako bidea jarraitzea garrantzitsua dela, eta uste dut balioan jartzeko ez da bakarrik politikoki hartu zen erabaki bat legea izan zena eta intzindaria eta adostasun zabalez onartu zena, baizik eta lege horren bideratze horretan eta aurrera egite horretan atzetik egon dian pertsona askorena, teknikari, langile, uste dut administrazioak izugarrizko lan egin duela, urte luzez, eta hori balioan jarri beharko genukela gaurkoan. En cuanto a Podemos, creo que se quiere mezclar con el tema de la gratuidad, hablar de los derechos lingüísticos de los ciudadanos. Hoy estamos hablando de los derechos lingüísticos de la ciudadanía y que deberían de ser
siempre garantizadas a cualquier persona, viva donde viva, y creo que estamos hablando de eso y no estamos hablando de la gratuidad del sistema de aprendizaje. Y creo que Podemos tiene ahí una obsesión particular con, siempre que se hable del euskera, traer el tema de la gratuidad, que creo que paulatinamente se está dando en los grupos de edades que se debería garantizar para que ese proceso de normalización sea natural. Pero creo que hoy no toca discutir sobre eso. Boskatu ingo dugu. Oin bai eskertuko dizuela, minutu bat. Ebaristo zehoz esateri baldin badauka, edo Arianak, bestela zuri pasatuko dizutitza. Ebaristo, minutu bat, Es fácil. El derecho a hablarlo y el derecho a aprenderlo. Es todo, el euskera es todo. Ariana, aitzi berrorduan, minutu batian, Bueno, guk uste dugu azkenean egoera hau ez dela kasualitatea izan, ez? Eta horrela pentsatzea azkenean bada eskua gurutzatea eta pentsatzea, zain egotea, urrengoan zer gertatzen den edo nola gertatzen den, ez? Egoera honen aurrean 3 aukera ditugu. Bata da, Barakaldon egin duten bezala, holako sententzian aurrean esleipenetan euskara eskakizun maila bajatzea eta esatea nola hemen euskaldunak gutxi diren, horrela lagatzen dugu gaixa. Beste aukera bat izango litzateke errekurritzea auzitegi goren horretan, baina, klaro, azkenean holako sententzia baten aurrean jurisprudentzia bat ezarri daiteke, eta esan daiteke, nola herri baten euskara hitz egiten den, 10% hitz egiten den, guazen portzentai horren arabako euskara eskakizunak jartzera, baina horrek arazo bat suposatzen du, ze horrek azkenean euskaldunen egoera hori azkenean alde batetik euskaldun eskubideen aurka joango litzateke, egoera hori iraunkortu egongo litzateke eta ez luke lagunduko euskarari bere edapenean, ez? Eta gero euskararen legeak ez duenez atea ondo izten, ze bai akordio baten bidez lortutako lege bat izan zen, bere unean lege on bat izan zen, baina ikusi da azkenean ez duela laguntzen, ez? Guk ez dugu esaten lege hori nola aldatu behar den bakarrikan, berregin egin behar dela edo moldatu egin behar dela, ez? Eta zuk esaten dezunean, bigarren puntua, zuk aipatako bigarren puntua esaten duena, zuk irakurri dezun puntuan, azkenean administrazio guztiak aipatzen dituzu zuk esandako bigarren puntua. Euskadiko administrazio guztia eskatzen diegu jarri dezatela orain arte euskararen normalizazioan eta euskal herritarren hizkuntza eskabideen defentsan erakutzeko konpromisoarekin. Administrazio guztiak aipatzen dituzunean, administrazio judiziala ere bai barne sartzen dozu, barruan sartzen dozu, eta hori jungo litzateke gure lehenengo puntuarekin kontra esanean jarriko litzateke, ez? Eta mozio honen helburua ez da... Tiber, pulmosten, bai? Bai, ez da administrazioan jokabidea salatzea edo baloratzea, baizik eta administrazio judizialarena baloratzea. Eta udal batzutan mozio hau aldaketarik gabe onartu duzu, beraz, mozioari kontra abstentzio egiteko edo ez onartzearen arrazoia nik uste azkenean izan likela borondate kontua, eta arazoa ez daukazu gurekin, baizik eta zuen bazkideten PSE alderdiakin. Pasa hoentzera. Maialen zuria da itzan edan zu. Nik Hernaniko udaleko EH Bilduk aurkeztutako mozioan oinarritutako bigarren puntu hartu den, pasako dizut testua bere horretan, eta uste nuan ezala inungo arazorik egongo, guk ez daukagu inungo arazorik gure bazkide dian alderdi sozialistakin, eta horretan ez diguzu harrapatuko, beste udal batzuetan ere beraiekin gaude, eta indegu bat zein beste ez dituzte hori danik arazoa, ez da urrutiago ere. Eta aipamen bat bain nahiko nuke, ze kasu konkretu ez da hitz egin da, nik uste Elgoibarko udala adibidez eredu badela, ze Elgoibarko udalak eskatzen dian perfiletatik haratago dago, bikain ziurtagiria lortu genuen, beste gauza batzuen artean urrezkoa lortu genuen hor geundelako, eta gaur egun gure langileen 180-19 euskara perfila eskatzen dana edo gehiago daukalako beste gauza batzuen artean, eta uste dut hori txalotzekoa dela, eta uste dut horrek bigarren puntuari eragiten diola. Administrazio guztiak erakutsitako jardun bidearekin, eta administrazio hitz egiten detenean ez bakarrik politika diardugunak, baita langileak ere, uste dut izugarrizko lana dagoela horrelako meritu bat lortzeko atzeti dagoen jende askoren lanean. Eta bozkatu ingo du.
Orduan, mozioaren aldeko botoak, kontra, abstentzioak, 9 abstentzio, 7 alde eta 1 kontra. Eta 9. puntua eskariak eta galderak. Inok ez badauka ez eskari ez galderarik, bukatutzat emango dugu plenoa. Egun hona da, segi pasatzen.